Bandera, moreak, airean. Aurten lehenengo aldiz Katakrak liburuak liburu batzuk aurkeztuko ditu Durangoko azokan, argitaratzen hasi baikara. Katakrakeko proiektuak aurtengo 2016ko azarotik aurrera liburu denda, kantina eta erabilera anitzeko esparruaz gain argitaletxe ere badelako. Gure lanildoak nolabait bi izanen dira, alde batetik saiakera argitaratzea, saiakera hori euskaraz eta gaztelaniaz argitaratuko dugu, eta gero euskararatutako beste euskaratuko ditugu beste hizkuntzetako eleberri batzuk. Momentu honetan gure ibilbidea hasteko bi liburu argitaratu ditugu. Bata da La radicalidad del amor, Sekro jor batena, iraultza eta maitasunen arteko harremanaz mintzo dena. Eta bestaldetik Angela Davisen askatasuna etengabeko borroka bat, Ferguson Palestina eta mugimendu baterako oinarriak. Liburu hau Angela Davisen azkeneko liburua da, egunerokotasun handia dauka eta guretzat hori baliagarri, oso baliagarria da liburuei bilatzen diogun zentzu horrengatik. Liburu honetan 10 kapitulu topatuko ditugu, nolabait metatuta. Hau da, ez da hasieratik bukaerara doan saiakera bat. Bertan hainbat elkarrizketa, artikulu labur eta berak emandako hitzaldiak topatzen ditugulako. Feminismoak esaten duen bezala, liburuak errealitate egokituan ulertu nahi ditugu, hau da. Guretzat, liburu honek gure errealitatea ulertu eta eraldatzeko tresna bezala ere ulertu behar dugu. Horrexegatik, orain arte argitaratu ditugun liburuetan, liburu guztiei guk argitaletxeak egindako sarreratxo bat daukagu, eta bertan, esate baterako Davisen liburuan, momentu honetan Iruñean bizi dugun gatazka konkretu bati egokitzen diogu Davisek esaten dituen diskursoak. Hain zuzen ere, duela hilabete bat edo hilabete terdi gutxi gora bera, Elandien Ilaeren heriotza jarri dugu mai gainean. Senegaletik etorritako pertsona hau poliziaren komisarian hil zelako eta oraindik ardurarik egon ez delako horren heriotzaz, inork ez daki zer gertatu ote zen. Eta hainbat galdera, egoera horrek hainbat galdera plazaratzen digu, batez esaten Iruñean zer gertatzen ote den pertsona beltzekin, Iruñean zer gertatzen den pertsona zuriekin, lehenengo eta bigarren mailako biztaldeak ote dauden edo benetan xenofobo edo arrazista garen. Angela Davisek liburuan erabiltzen duen intersekzionalitate kontzeptua bereziki maite dugu. Berari esker posible delako ulertzea Estatu Batuetan gartzelen aurka egiten diren mugimenduek eragin zuzena dutelako Palestinako gatazkan. Eta guretzat hori liburuak hori direlako ere bai, ez? Tresnak nolabait internazionalismo klasikoari utziz, borroka guztien aurre egiteko edo borroka guztietan behintzat parte hartzeko edo ulertzeko ere bai. Liburua ingelesa zegoen eta Amaia Palauzak, Inigo Roke eta Garazi Ugeldek euskaratua da. Lan ederra egin dute guretzat. Bertan proposamen argia dagoelako Davisek erabiltzen dituen hainbat kontzeptuen itzulpenean, etorkizunera begira erabilgarriak izateko. Bueno, Lizipe emakume amazona gerlari bat zan, eta
Susa Barraban dagoen bilduma feminista da, pentsamendu eta kritika feministaren bilduma. Jule Goikoetxea da editorea, eta aurten, ba, orain dela bi hilabete, jarri dugu abian. Ez da bilduma itzia, irekia da, bertan sorkuntza feminista egiten du norbait idatzi ezake. Egia da, urrengo 10 liburuak jadanik itzita daudela, badago mami asko, denetarik itzeingo dugu, bertan Jule Goikoetxea oso lan fina egin du. Egia da, jende asko sortzen ari dela feminismotik Euskal Herrian, eta bueno, horregatik sortu zen, ez? Behar bat bazegoelako eta masa kritiko bat ere bazegoelako. Eta bueno, ba, uste dut ekaina aldera edo holan, ba, Oihan Etxebarrieta eta biok, bueno, esango nuke pixkat lehenago igual, ba, Jule Goikoetxearen deia jaso genuen lehenengo liburuaren gonbidapena eginez, ez? Guretzako plazer bat izan zen listike bezalako bilduma bateko lehenengo alea egitea, plazerra eta kriston erantzukizuna liberean. Eta bueno, ba, lehenengo ale hau, ba, borroka armatua eta kartzela du izena, ez? Bueno, ba, 5 urte pasa dira eta bere jardun armatua eten zuenetik. Eta bueno, ba, dela garaia uste dugu, ba, feminismotik borroka armatuaren kritika feminista bat egitea eta kartzelaren kritika feminista egitea, ez? Azkenan guk uste dugu, bai, borroka armatua, bai, kartzelak sistemak patriarkalak direla eta bertan inzidentzia duela patriarkatua, baina aldi berean uste dugu, bai, kartzelan, bai, gatazka armatuetan emakumeok estrategiak sortzen ditugula horri aurre egiteko eta subertsioko guneak ere eraikitzen ditugula, ez? Hortarako, ba, bai Oihana, bai biok egin izan ditugu hainbat elkarrizketa frankismo garaitik egunera arte, ba, bai eta barruan parte hartu duten militatu duten emakumeekin, bai Segi erakundean egondako emakumeekin, eta bueno, gure ideia eta gure helburua izan da pizkat euren esperientziak biltzea, batetik uste dugulako normalean gizonei bakarrik galdetzen diela, beraz historiaren ale bat falta dela uste dugu, baina bestetik ere erakusteko, bueno, garai berri hauetan emakumeen eta feminismoaren presentzia bermatu behar dela, eta bueno, ba, hori da pixkat lixipe lehenengo aleko bilduma hau. Hemetu da buena. Bueno, Eskafandra bilduma, ba, pentsamendu feministaren lan giltzarriak bildu nahi dituen bilduma bada, euskarara ekartzea, eta bueno, proiektua babiatzen da orain dela bi urte, ba, juntatu ginalako Anari Alberdi, Maialen Lujanbio, Ainara Lasa, Amagoia Gorrutxaga, Idur Eskizabel, Eide Rodríguez eta nine hau, bueno, ba, gure adiskidetasuna zarago bi kezka nagusi ditugulako, eta orduan ere bagenituen da, euskara eta feminismoa, ez da? Eta orduan, bueno, argi ikusi genuen Angela Davisek ematen digula bai euskararen normalizaziorako eta bai genero berdintasunerako, ba, giltzarri batzuk, ez? Eta erabaki genuen, bueno, hau itzuli beharra dago euskarara, ez da? Euskarak behar du liburu hau eduki. Eta horra biatu zen abentura bat, ez? Azkenean bukatu dana, ba, Jakin eta Elkar argitaletxeak elkarrekin, ba, liburu bilduma abian jartzen, ez da? Eta esan dudan bezala, ez da kasualidade Angela Davisekin abiatzea. Eta zergatik, bueno, ba, Angela Davisek liburu horretan, Emakume arraza eta klasea izena duen liburu honetan, ba, titulu berak esaten duen bezala, aipatzen du menperakuntza hirukoitzaren teoria lehen aldikoz, ez da?
Eta nola baita esaten du, ba, emakume izateagatik edo arraza beltzeko izateagatik eta klase sozial apaleko izateagatik irumen perakuntza direla, baina irumen perakuntza horiek aldi berean eta gorputz berean eta kolektibo berean gertatzen direla, ez da. Eta horri tiraka esaten du, beraz, hortik irtetzeko eta bazterretatik plaza erdira joateko, ba, borrokak ere elkarrekin etorri behar dute, ez da. Orduan guk ideia horrekin, Angela Davisek arraza esaten duen toki horretan, bueno, ba, guk nolabait, nortasuna edo nor izatearen kontzeptua jartzen dugu, nolabait nazio nortasunaren baitan. Hau ez da berria, 70ko hamarkadan, iparraldeko euskal feministek jada egin zuten, eta guk berrartu egiten dugu. Guk egiten duguna da, nazioaren askapen prozesu horretan edo nazioaren eraikuntza eta aldarrikapen horretan hizkuntza zentralidadean jartzen dugu, ez? Eta hau nolabait garatzeko eta zabaltzeko, bueno, ba Angela Davisen teorizazio guztia oso baliagarri zaigu. Hain zuzen, aurten urtartilean etorri zen Angela Davisona eta berarekin egon ginean eta kontrastatu genuen gure ikuspuntua eta berarekin hitz egin genuen da elkarrizketatu genuen eta bueno, ba, izan zen esperientzia eder bat, ezta? Eta hortik dator orain liburu, bueno, ba, guretzako onaino iritsi gara liburu honekin eta prozesu luze bat oso kolektiboa, jende asko hartu du parte, bai herrietan hitzaldiak ematen ibili garenon jendeak ekarri dizkigun gauzak, bai lankide izan ditugunak, bai kafean zokian Fermin Muguruzak eta beste musikari asko kantoratu zuten kontzertua, aipatu nahi dut, handik atera genuen diruarekin, ordaindu ahal izan dugu, Danele Sarri Ugartek egin duen itzulpen bikain hori, eta bueno, ba, kolektibo izate horretan hori da gure ezaugarrietako bat, eta bueno, ba, bilduma honek aurrera segiko dula, urtean bi liburu jarri nahi ditugu kalean, eta hurrengo autoreak ere, baina martxan daude, ez da? Geografia amestuetan barna, koloren garraio doan karabana, mugak lehertzen ditugu bidean,